Gero, bueno, ikastolan da euskaraz ikasi genuen, baina etxean hitz egiten genuen ere bai. Jakimenduak ez dauka, beti ona da ez, aldan gehiena jakitea eta ingelesez jakingo banu hobe. Ni ustez, euskara dakigunok, gure artean euskaraz egitea beti, eta nik uste dut horrekin asko bultzatuko genukela ez. Gehienetan gure artean ez du egiten eta hori asko notatzen da. Ni txikitatik hasi nintzen, 7 urterekin, eta hori. Nera nahia bizikletan ibiltzen zen, eta nera aitari asko gustatzen zaio bizikleta, eta beraiei segik hasi nintzen, eta horrela hasi nintzen ez txikitatik. Nik uste dut horrela referenteak, agian hori, Miguel Indurain gure txikia ginenean hor zegoen punta-puntan, eta gero beste batzuk egon dira, Ulrich eta alakoak, baina nik uste dut bakoitza ezberdinak garela, eta beraiei begiratzen duzu, baina bakoitzak gure lekuan ez.